Itxasuagatia bezala. Opera honetan, itxasoa, bi mundu banatzen dituen espazio bat da. Italia eta Rossinik Italiatik ikusten duen Alger banatzen ditu. Beraz, itxasoa bi errealitate horiek banatzen dituen elementua da. Gizonak igual gara apurtzuet, bueno, edo zelan egin, edo zandati ezfinek, eta eurek itzen dago euren biharra ondo. Cuando cogió velocidad, luego empezamos a problemas en las entradas, mal aquí, mal allí, taca aquí, taca allí. Eso es lo que es. Kresala maitzekotan gaudela gaur, zetaz berba ingo dugu, ba, arraunaz eta arraun munduaz. Badakizu hemetik aurrera ziko garela moten hementxe Kresalan, ba, San Miguel Ligako estropadan parte hartzen duten Euskal Taldiei buruzko erreportaje sorta bat. Lehenengoa, Urdaibai Bermeo. Arraun elkartea da hori, eta gaur Urdaibaiko treneroaren entrenamendu bat ikusi behar dugu. Ordu erdi inguru daramate arraunariek bilduta hor barruan, Jose Manuel Franciscorekin, entrenatzailearekin. Taka! La primera parada no es. Ahí, y ahora empieza la salida. No la salida, pero todo es el bar. Y ya, punto final, ya tengo la velocidad para continuar. ¡Taca! ¡Taca! No va a ser hora. ¡Taca, taca! ¡Darle sentido! Si salimos de remada, si salimos con remada, disfrutamos de regata. Yo vengo de Galicia, en Galicia la época... Ni Galiziatik nator, han, 1982an, ni arraunean hasi nintzenean, dike lehorrean egoten ginen. 1976tik, 1979 arte, etzegoen arraunlaririk Galizian, etenda zegoen dena. Entrenatzailerik ere etzegoen, ezer ere ez. Ona etorri ginen, hemendik eta handik begiratu genuen, entrenatzaile elkarrezketak egin eta zelatan ibili ginen. Espiar, 20 urte arraunean. Explikatu arraun mundutik kanpo dago jendea benen hori nola. Nasin kendu, zuk oso ondo dakizu, zuk hanbeste urtetan ibil zara hor. Eta ni behor nabil pehikan ia noiz erretireko, bai, bueno, ikusten da, emoten dozko gu ba, urte bate alako lasaito zenez hartxiko eta ikusi je ba, bigarren traino bat hasi dela funtzionamendun. Bai, karo, hasi gara estropaik irebazten berriro, eta ezin itxi, eta... Zartuta, ez da? Bai. Iaz, zalantza askorekin etorri zen taldea. Aurrekoa zaila izan zelako, eta horretaz baliatu nintzen. Gose horretaz, indartzeko gogo horretaz baliatu nintzen. Sentimendu horretaz. Eta neguan zehar oso lan ona egin genuen, taldea heldu egin zen eta lasaitu zenean, estropadak naturaltasunez jokatu zituzten. Taldea funtzionatzen hasi zen, eta urte ederra burutu genuen. Horrelako beste urte bat ere sinatuko nuke, bai. Firma baina otro igual. Gaunetako turrutia zimu. Mentzalek, oik mentzalek. Bueno, bueno, bila restreno. Bai. Ha? A ver, ze pasatzen. Kafetera duzkan dut. Oi bai, gaitu berkaio, eh? Baina, luzeu, ez eta goi.
Iluso final, no? Gaurkoa? Ez? Bai, oso. Honekin hori zetek, honekin. La última eta la última eta joitu zu, dozen arriba joitu zu, eh? Honekin hori zetek. Bona, bona. Pazientzi jartu berdik hemen. Arkizio piker. Ja, jate. Jende askontza eta arrauna udarak inbakarri lotzei. Gero udaran banderak ez dintzeko, hemen oan lanen berdik, ez da? Bai, ja, darugu ja beste bi hilabete gabiltze ja entrenaten. Udaran ja atxin intzi dugu. Eta otubrin hasi gara apurapurke, ba, batzuk kiluk hartun dugu ze, eta aur gabiltze ze pelikan baskulagaz da. Eta bai, zairiko gorena oin izaten da, egual dize behikusten da, gorko txagaz eta dize gaz da, bai, bueno, kontentu gabiz, hori urte erramutan. Eta... Borroka ondiria baskulaken. Bai, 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 ez da? Bakiko, txokolate sali beke horako arazuko kitzen dugu, eta, bueno. Cuanto a la plantilla, bueno, taldeari dagokionez, iaz harrituta gelditu nintzen arraunlariekin. Izaera handia dute. Gaur adibidez, elkarren ondoan egin ditugun ateraldietan bizi-bizi ikusi ditut. Zaldiak ziruditen, hankak gora jarrita eta oldartxu. Izaera handiko taldea da. Harrituta gelditu naiz. Orain arte baiezkoa eman duen jendea eraman dut, baina hauek zaldi odolgarbiak dira, gogorrak eta ondo moldatu gara elkarrekin. Ezin hobeto. Ha ido perfecto, ¿no? ¡Atento! ¡Cinco! ¡Cuatro! ¡Tres! ¡Dos! ¡Uno! ¡Va! ¡Hemos tirado abajo! ¡Eh! ¡Arriba el pecho! ¡Cayó el estribón! ¡Alguno tirado abajo! ¡Ya! ¡Como si fuera primero! ¡Si no! ¡Bonito para la grada, pero no efectivo! ¡Sácale! ¡La primera es intentar sacarle! ¡Arranco con las piernas y sácale vivo! ¡La primera ya! ¡Tres, dos, uno! Hay que cogerse un poquito más, arrancar un poquito más. ¡Agresivo! ¡John! ¿Qué le dan, José Manuel, aquí? ¡Oh, son dos! Y este iba... Da... Así que era darik baukin jau fama txarra, gorra sala eta eta nik ikusi dutena, ba, hombre, berabe ja urtikaz ba kanbizetan zungo da, nik imaginetan dut lehen gogorra izan dela. Ba, egu bentset, oso oso gabiz beragaz, berabe guaz ba kontentu, eta bueno, matrimonio batelez da, hau. Ba, momentu nahi... Ba, txarra, gora berak izaten diez, no? Eta bueno, hori normala da. Ez da dut, nagetal? Estar bien? Eso es, bien, bien. Ahí vamos a andar. Vamos a ver, el arranque no estuvo mal, hemos empezado a mover el bote, empezó a coger velocidad. Cuando cogió velocidad, luego empezamos a problemas en las entradas, mal aquí, mal allí. Taca aquí, taca allí. Eso es lo que es, ahí está el tema. Bueno, Miguel Ángel. Miguel Ángel, zer dugu hemen, Urdaibaiko galiziar taldea? Zei arraunari galiziar zarete, Urdaibai taldean. Gallegos de la plantilla de Urdaibai, no? Bai, aurkeztuko aldizkigu zu favorez. Toni Montenegro, Ogrobekoa. Es de Ogrobe, aquí tenemos a Luis. Luis Pazos, muy conocido. Oso ezagun arraun munduan, talde kozarrena. Al primo de Toniren lengusua, Sergio Montenegro, viene de Castrotik etorri da urten. Eta bere lehenengo urtea du. Su primer año. Y luego tenemos aquí a Chila. Hau Chila da. Astillerotik dator. Eta bigarren urtea du hemen. Fernando Rua, ere Astillerotik dator. Bere bigarren urtea du hemen. Eta azkenik ni. Eres el quinto año aquí. Bosgarren urtea duzu hemen. Eta erdi oriotarra zara dagoeneko. Beno, Galiziarra naiz, baina Orion bizi naiz. Ahí estoy. Yo, por ejemplo, estoy vivo aquí. Nik urte osa ematen dut hemen, bizitzen eta lanean. Gabonetan, azte santuan eta azte buru batzuetan Galiziara joaten naiz familiarekin egoteko. Urrian, denboraldia bukatzen denean, hilabete oso bat ematen dutan. Hombre, a estas alturas... Orain, jada, pixka bat aurreratuta ditugu entrenamenduak. Iaz entrenatzaileak hau nahi dut, esaten zigun eta... Aurten taldea hobeto dago, bado aurrera. Badakizu. Denboraldi heldu arte ez dugu jakingo non egongo garen. Bihar estreinua, ezta? Bai, bihar lehenengo jaitsiera. Eta gogotsu? Bai, gogotsu. Hau eroangarriago izateko, negua oso gogorra baita. Hotz handia, gimnasio ordu asko, euria... Eta arralari izeko dagoena, ba, basikamente da, urretara urten, eta ramotan egin. Gogo handia dugu elkarri ikusteko, jakiteko bakoitzan nola gauden garai honetan. Mira, ellos quieren ir rápido y hay prisa. Y si hay prisa,
Solo físico, no interesa. Tú, ellos, prisa, tú tranquila. Pollo, saco. Márcala. Dale el tiempo a la palabra. Bueno, habéis estado... Bueno, arraun talde askotan ibiliak zarete, Galizian, Euskadin, Kantabrian. Zer berezitasun dauka Urdaibaik, Bermeok, eta Bermeotarrek? Propio, no sé, pues los bermeanos o... Muchacho. No, yo creo que los bermeanos son... Nik uste dut bermeokoak bereziak direla. Ez dakit, mendiekin izolatuta daudelako izango da, behar badat. Baina jende oso jatorra da. Es gente noble y tal y que apoya... Asko laguntzen diote klubari. Con ez dago arazorik. Sin problema. Elías, venga, Elías, ¿qué? Hoy vienes porque está la tele. No, hoy vienes porque está la tele. Porque está la tele. No le eches nunca la mano a la trainera y vienes hoy. Ahí está por tu vete yo. Y en cuanto al entorno, pues hombre, el pueblo... Ba, inguruak harritu egin hau. Ez nuen ezagutzen. Es peculiar, ¿no? Ona etortzea berezia izan da. Sí, pero que tiene un sentido de un amor propio... Jendea oso abegikorra da. Herri grinatxua da. Batez ere adineko jendea. Bermeoren izena gorenera eraman nahi dute. Eta horrek behartu egiten zaitu. Te obliga, te obliga. Pozik zaude. Bai, oso pozik. Genti oso bero dau. Oko handi segon da herri zen bandera hori karteko. Azkan nien behar lortu dugu. Bai, bueno, oine danok eskatuten dugu apruet paso txupet aurrera. Oine bigarrena nahi dugu. Gatxa izango da, bai, bueno, gugor gabitxe, zentraten gogor egunero, eta... Pa, progresivo, pero siempre pollo pon saco, pollo pon saco. Marcada. Si prisa entrada, no marcada, caca. Horren bestez, amaitzen dugu gaurko saioa datorren astean Bilbora urbilduko gara, Kresala aurkestera. Itxaroten zatxustegu, betiko modun. Gero arte, agur!